Zer da sakabanaketan? Irude, dispertsioa, deserria, disoluzioa. Dispertsioaren helburua, helburuetako bat, izango litzateke preso politikoa, preso komuna bilakatzea. Horretarako, deserriaren metodoa esango genuke edo bidea erabiltzen da. Presoari dagokionez, oso errez ulertzen da, deserria zesan nahi du, azkenean herritik kanpo, bizitzera kondenatutak daude, herritik urrun, eta presoa geroz eta urrunago, geroz eta arrotzagoa dena. Zentzu horretan isolamendua areagotzen da, ze zaildu egiten da, bai zure herriko hizkuntzan hitz egiteko aukera, eta noski zure herriko hedabideak ikusteko aukera. Horrek desinformaziora eramaten du, eta noski hori ere lotuta dago babesgabetasunarekin. Hau da, presoaren babesgabetasun horrekin. Bestetik, deserri hori, deserri kontrolatua deitzen dena, edo artifiziala, ezartzen zaio presoaren familia, dosenide eta lagunei, edota ezagunei. Deserri horren helburua zein da, izango litzateke gizartea, oro har, psikologikoki nekatzea, desgastatzea, eta noski ekonomikoki ondoratzea. Horrek noski zer esan nahi du, zailtzen duela, ez bakarrik, hau da, senideen edota dizkideen babesa, ez? Baizik eta adibidez defentsarako eskubidea ere urratzen du, zeren eta abokatuek adibidez bidaiatu behar dute astero edo hilero. Bai, horretarako finantziazioa behar duzu eta abar. Horrek darama pixkanaka lortu duten edo ez duten lortu beste kontu bada, baina horrek darama presoaren despolitizazio batera. Eta zer da lortu nahi dana despolitizazio horrekin? Lortu nahi dana da gatazkaren dimentsio politikoa ezeztatzea edo ukatzea. Horrekin zer lortzen da? Lortzen da gatazkan murgilduta dagoen komunitatearen identitatea ezeztatzea. Eta identitaterik ez daukan komunitatea ez da existitzen. Horregatik, esaten nuen hasieran direla irude. Dispertsioa, deserriaren bigarrendea, deserriaren bidez, lortzen duena da komunitate politiko baten disoluzioa, hirugarren D hori.